Bueno, askotan aipatzen den gaia da eta futbolari lotuta gainera, emakumezkoen eta gizonezkoen arteko futbolaren desberdintasunak ere, ezta? Mutilek bidaiak hegazkinez egite dituzte, eta emakumezkoek berriz autobusez edo mutilak futboletik bizi dira, eta zuek lana eta ikasketak eta horrelakoak ere egin behar izaten dituzue. Edo, bueno, Reala eta Atletiken kasuetara etorrita, Anoeta eta Samames dituzte adibidez mutilek, eta zuek normalean behintzat Zubietan eta Lezaman jokatzen duzue. Hau benetan horrela da? Hau errealitate da, Sandra? Bai, hori da, ez, azkenean, bueno, zuk esan dezuna, ez, bidaiak, bueno, pixkanaka hobetzen dijoazte, baina adibidez, bueno, hegazkinez, bueno, bidai batzuk bakarrik dauzkagu, eta autobusez azkenean oso luze egiten dira, ez, azte bukaerak. Anoetan jokatzea lehen urtean lortu genuen, eta, bueno, espero dut Anoeta berri honetan berriro sartzea taldea eta jokatzea, ez. Eta, bueno, horren borrokan gaude, egunero, pixkanaka, berdintasun horiek lortzeko, ez? Nire ustez merezi ditugulako.